ariketa honi balioak ematen badizkiogu, hori bai, hirugarren marruzkadura hau ez dugu kontuan izango, ez dugu kalkulatuko, beraz, oraintxe bertan zabatuko dut hemendik. Eta, orduan, hemen kontuan izan behar dugu masa guztien balioak berdinak direla, eta izango dira guztiak 15 kilo. Gainera, marruzkadura indizea 0,1 eta inklinazioa, planaren inklinazioa 30 gradukoa. Beraz, marruzkadura indarrak eskatzen dizkigute, ondoren azelerazioa eta azkenik tentsioak. Marruzkadura indarrak kalkulatzeko beti gogoratu marruzkadura indizea bider normala izango dela. Beraz, hemen hiru marruzkadura indar, orain bi marruzkadura indar kalkulatuko ditugu, hau, eta orduan normal hau eta normal hau ezagutu behar ditugu. Eta horretarako zer behar dira? Pisuak, angeluak eta dena delakoa. Orduan, hiru pisu ditugu, zuzenean hirurak kalkulatuko ditugu, hirurak berdinak direnez. Lehenengo pisuak berdinak dira. Eta dira M bider G, eta guztiak 157 newton. Masak 15 kilo direnez, gravitatearekin 157 newton bakoitza. Irudian ikus dezakegunez, bigarren pisua, hau ez dago ardatzean, plan inklinatu batean dagoelako, eta beraz bere osagaiak behar ditugu zertarako, osagai hau normalaren berdina dela, kontuan izanik, gero marruzkadura kalkulatzeko. Beraz, bigarren pisua deskonpasatzeko P2 isa, P2 I. Angelua 30 graduko angelu hau da, beraz, isa hau izango da sinua eta I kosinua. Bagoaz, P2 isa izango da P2 bider sinua eta hau kosinua. Hauen balioak ordezkatuz, P 127 eta angelua 30, 73,5 newton, eta beste hau 127,3 newton, edo hiru zifra erabiliko dugunez, zuzenean hau borobilduko dugu 127 newtonera. Orain, marruzkadura indarrak kalkulatzeko, badakigu, hau izango dela bigarren normala, eta lehenengo indar normalaren balioa izango dela 157 newton. Zergatik, honen berdina delako. Irudian ikusten denez, indar normala eta pisua berdinak dira, indar normala eta osagai hau berdinak dira. Beraz, orain ja marruzkadura indarrak kalkulatzeko moduan gaude, lehenengoa izango da 0,1 bider lehenengo normala, beraz 14,7 newton. Eta bigarrena 0,1 bider bigarren normala, eta bigarren normala 127 dela, esan dugu 12,7 newton. Eta hauek dira bi marruzkadura indarrak. Irudi honetan daudenak, bai? Dira hau eta beste hau. Azelerazioa kalkulatzeko, Newtonen bigarren legea aplikatu beharko dugu. Hau da, indar guztien batuketak sortzen duela azelerazio bat masa guztietan. Eta beraz, ikusi behar dugu, zeintzuk diren alde bateraz eta kontrako alderaz doazen indarrak.
hemen ditugunak dira indarrau higiduraren alde, indarrau higiduraren kontra, beste hau P2 isa higiduraren alde, beste marruskadura higiduraren kontra, eta pisu hau higiduraren kontra. Berriro, tentsioak ez ditugu kontuan izango, ze binaka daude eta ezabatu egiten dira. Beraz, Newtonen bigarren lege hori aplikatzeko kontuan izan behar dugu. Egiten dugun indarra. Eta bere alde doan P2 isa. Bai? Irudian ikusten denez. Eta gero kontra doazen guztiak. Lehenengo marruskadura, bigarren marruskadura, eta bestearen pisua. Eta guztia izango da M1, gehi M2, gehi M3, eta guztia bider azelerazioa. Balio guztia dakizkigunez, indarra hau 450 newtonekoa dela esaten digute, datu moduan, beste hau kalkulatu dugu, eta hemen ikusi dugu 73,5 dela, 73,5, marruskadura biak kalkulatu ditugu hemen, 14 eta 12, 14,7 eta 12,7, eta beste pisua ere kalkulatu dugu eta da 157. Masa guztiak berdinak direnez 15 kilokoak, hemen 45 bider azelerazioa. Eta beraz, hemendik azelerazioa lortuko dugu dela 7,76 metro zati segundo karratu. Eta hauze dugu azelerazioaren balioa. Bukatzeko, tentsioak. Tentsioak kalkulatzeko, figatu behar gara, hemen irudian. Honetan, tentsioa kalkulatu daiteke. Alde baterantz indarra, kontrako alderantz, tentsioa eta marruskadura. Azelerazioa dakigunez, Newtonen bigarren legea aplikatuz, tentsioa da ez ezagun bakarra. Eta hemen beste tentsioa daukagu. Pisua berantz, tentsioa higiduraren alde, eta azelerazioa badakigu, beraz, Newtonen bigarren legea aplikatuz, ere, tentsioa kalkulatu daiteke. Eta honetan ere, egin daiteke, kontua da hemen indar gehiago daudela. Tentsioa 2 eta tentsioa 1, bi tentsioak, beraz, hau erabili baino lehen, besteetariko bat erabili beharko genuke, T1 edo T2 lortzeko, eta gero, marruskadura gorantz, pisu hau berantz. Baina, berriro, Newtonen bigarren legea. Erabiliko ditugu muturreko bi masak, tentsio biak kalkulatzeko. Beraz, lehenengoan bagaude, indarra hau, kenau, berdin masa bider azelerazioa. Beraz, lehenengo indarra, F, hau Newtonen bigarren legearen aplikazioan, ken tentsioa eta ken marruskadura. Eta hau da, M, bider azelerazioa. Indarra, 450 da, tentsioa ez dakigu, marruskadura indarrau, 14,7, kalkulatu dugu lehen txela, eta hau da, 15, eta 7,76. Hemendik, tentsioa lortzen dugu 319 Newton dela. Hau alde batetik. Eta beste masa honetan, zer daukagu? T2 gorantz eta P3 berantz. Beraz, hemen badaukagu gorantz tentsioa, T2, eta berantz P3, pisua. Masa, 3, bider azelerazioa. Beraz, T2, ken pisua dela 157, eta berdin 15, bider 7,76. Eta hemendik beste tentsioaren balioa, hau asko txikiagoa da, 273, bueno, asko txikiagoa, baina txikiagoa bai. Eta beraz, hemen daukagu balio hau eta beste tentsioaren balioa.